Kaixo, honako bidalketa honetan, oinarrizko ezagutzak eta ezagutza aurreratuak lantzeko eduki digital baten sorrera ikusiko dugu. Alde batetik ikusiko dezue aurkezpen guztietan Creative Commons lizentzamentua jarrita dagoela. Vale. Beraz, hemen daukagu lizentzamentua jarrita eta aurkezpen honetan ikusiko ditugu, bai, oinarrizko ezagutzak lantzeko elementu interaktiboak, eta bai, sakondu ahal izateko elementu interaktiboak. Vale. Oinarrizko ezagutzak ikusteko garaien, sartzen gara hemen, eta hemen ikus ditzazkegu, oinarrizko ezagutzak, horrelako interaktibotasun errez batetan, ikasketa erresa egin daitekeela. Vale. Horrela dauzkagu elementu asko eta asko. Ados. Sakondu ahal izateko berriz, Drive batetan sartzen gara, Google Drive batetan, eta hemen dauzkagu ja dokumentuk askoze pisu gehiagorekin. Honek eskatzen du dia beste dedikazio edo ikasketa potenteago bat. Vale. Gero, bai ezagutza oinarrizkoak edo aurreratuak ebaluatzeko garaien, onerako Forms edo Google Forms dokumentuak sortu ditugu. Denak dauzkagu espazio berdinean eta modu errez baten landu ahal izateko. Eskerrik asko, da, hurrengo arte.